Brexita malgutzeko erabakia baieztatzen denean lortuko den dirua, 200 milioi euro, ekonomia biziberritzeko erabiltzea proposatu die lehendakariak taldeei, enpleguari eusteko eta lanpostu berriak sortzeko. Hori da egonkortasunerako itunak dakarren konpromisotako bat. Horrekin batera zergak eraberritzea proposatu die, hazkundea eta enplegua bultzatzeko eta finantzazioa bermatzeko, eta iruzurraren kontrako neurri berriak. Enplegua lortzeko zailtasun handienak dituzten taldeentzat 200 milioi euroko partida bat eskaini du. 5 milioi euro ekintzaile autonomo eta enpresa txikiei laguntzeko, eta azkenik arlo publikoa murriztea 125 legealdi osoan. Konpromiso hauek ekonomia berpiztuko dute eta enplegu aukera berriak ekarriko dituzte. Eusko Jaurlaritzak konpromiso hauek zabaltzen ditu. Bizi dugun egoera larri honi elkarrekin erantzuteko. Enplegu aukera berriak indartzeko. Hau da, Jaurlaritza honen gure proposamena, beraz, akordiorako ateak irekita daude. Gizarteak konfiantza berreskuratzeko eskatzen duen akordioa da Urkulluren esanetan. Aurretik lege egutegia eta legealdirako egitaraua aurkeztu ditu. Egitaraua zehaztean berretsi du estatus berriaren galdeketa egiteko asmoa duela, beti ere legebiltzarrean adostutako testu baten gainean. Lehendakariak baztertu egin ditu taldeek lidergo eta ekimen gabeziari buruz egin dizkioten kritikak. Egoera oso larria dela esatean denak bat datozela eta proposatu du orain arteko ikamikak baztertu eta aurrera begiratzea. Helburu honetan bat egiten baldin badugu, eta denok bat egiten baldin badugu, errezagoa izango da hemen aipatu egin diren herri helburuak lortu ahal izatea. Bilerak egingo ditu lehendakariak datozen asteetan erakundeetako ordezkariekin eta alderdi politikoen ordezkariekin.